Kaixo guztioi, Malen Ruidazuanaz, Mugimendu Egitasmoko idazkaritza teknikoko kide, eta datozen egunetan saiatuko gara COVID-19 garaian jarduera fisikoa agintzeko, zein aukera egon daitezken zuekin partekatzen. Aste honetako saioak 3 banatuko ditugu, eta hauexek izango die jorratuko ditugun gaiak. Gaur nirekin mugimendu egitasmoa ezagutuko dugu, saiatuko naz daukoten denbora tartean azaltzen zer dan mugiment, zer dien orientazio zerbitzuak, jarduera fisikoko orientazio zerbitzuen hauen funtzionamendua zelakoa dan, eta iazko urtean jasotako emaitzak zuekin partekatuko ditut. Gero bihar, Alesek COVID-19 garaian jarduera fisikoa agintzeko gomendioen inguruan arituko da, eta 3. egunean Ikerrek orientazio zerbitzuetako kasu errealak partekatuko dituzuekin, ikus dezazuen orientazio zerbitzuek zein aukera eskaini aldizkiguten jarduera fisikoa agintzeko bizitzen ari garen deskonfinamendu prozesu honetan. Webinarren lehenengo atalakin hasiko gara, eta esan dizuedan bezala atal honetan mugimendu egitasmoa gertutik ezagutzeko aukera izango duzue. Konturatuko zarete aurkezpenean zehar bideo eta gidetarako loturak da zela txertatuta, baina egia esan ez dakit aukera daukiko zuen aurkezpena itxen duten bitartean lotura horreitan sartzeko. Dana dela, bestela bukatutakoan gure web horrian aurkezpena txertatuko dugu, eta bertatik loturetara joateko aukera izango dozue. Lehenengo eta behin mugiment zer dan azalduko dut. Definizioz, mugimendu egitasmoa euskal gizarte aktiboago bat lortzeko elkarlaneko egitasmoa da, eta helburua da pertsona inaktiboak aktibo bihurtzea. Horretarako, jarduera fisikoa areagotzera eta sedentarismoa murriztera bideratuta zen ekimenak bultzatzen ditugu. Garrantzitsua da, hor aipatzen duten esaldi hori, elkarlanean jarduteko aukera. Izan be, mugiment bera izatez Eusko Jaurlaritzako marka propioa da, baina honen baitxan aukera daukagu jarduera fisikoaren sustapenaren alde lan egin nahi duten erakundeen artean elkarlanean modu koordinatu batean lan egiteko. Mugiment proiektuakin bat itxeko, edo guk esaten dugun moduan mugiment sustatzaile izateko, ez da beste munduko baldintzarik bete behar, proiektu irekia da. Eskatzen dien bi baldintzak die, alde batetik jarduera fisikoan sustapenan alde lan itxia, eta bestalde bigarrena izango litzake proiektuarekin bat egin dozula agerian iztia. Zela, izan lehike mugiment logoa webgunean erakutsita, edo bestela antolatutako ekimenen baten logoa erakutsiz, Mugiment egitasmotik bultzatzen ditugun bi ekimen nagusixak di alde batetik tokiko lansareak edo mugiment sareak, eta bestaldetik jarduera fisikoko orientazio zerbitzuak. Modu orokor eta errez baten azalduta, tokiko lansareak dira udalerri bateko eragile ezberdinekin osatutako lantaldeak, elkarrekin lanean jartzia, Kasu hontan konkretuki izango liratekez, jarduera fisikoan sustapenan alde lan egitea eragile desberdinekin batera. Eta zergatik bultzatzen ditugun mota hontako egitasmoa, alde batetik uste dugulako jarduera fisikoan sustapena ez dela bakarrik kirolarlotik eman behar, badaz, beste eragile batzuk honen alde lan egin dezaketenak, izan liken moruan hezkuntza edo osasun arloan, baitxan gizarte zerbitzuak eta bestalde ahalbidetzen digulako sarean lan egite horrek aukerak zabaltzea eta herritar gehiagorengana iristea. Azken finean herrian ikuspegi zabal eta anitzago bat izango dugulako. Bigarren ekimena jarduera fisikoko orientazio zerbitzuak da, eta orientazio zerbitzuei dagokionez, hauek pertsona inaktiboei zuzendutako doako zerbitzuak dira. Pertsona inaktibo kontsideratzen dugu, munduko osasun erakundea gomendatzen dauen gutxieneko jarduera fisikoa betetzen ez dauena. Orduan, bertan orientazio zerbitzuan jarduera fisikoan aditua dan pertsona bat dago, eta berak arrazoi edo kausa desberdinengatik inaktiboa den erabiltzaile horri, bere behar eta interesen arabera, orientazioa eta laguntza eskainiko dio jarduera fisikoa bere eguneroko bizitzan txertatzeko helburuakin. Bi ekimen honei die nagusiki mugimendu egitasmotik bultzatzen ditugunak, eta naiz eta bi ekimenak bananduta azaldu ditudan, hau da, alde batetik sareak
eta bestaldetik orientazio zerbitzuak egia da bien artean erlazio zuzena daukatela, bai. Izan be, oso garrantzitsua da orientazio zerbitzu bat eraginkorra eta funtzionamendu egoki bat izan dezan, horren atzean tokiko lantalde bat edukitzea. Orientazio zerbitzuak zer dien azaldu eta gero, sartuko gare hauen funtzionamendua nolakoa da, bai. Esan geike orientazio zerbitzu baten bi fase nagusi bereiz ditzakegula, bai, hor irudian bertan ikus dezakegun bezala. Lehenengoa izango litzateke deribazioa edo bideratzea, eta fase hontan, sarean bideratzailetzat jo ditugun adituak, izan likez osasun profesionalekoak, hezkuntza arlokoak edo eta gizarte zerbitzuetakoak esaterako, hauek inaktiboak dien pertsonak identifikatuko dituzte eta orientazio zerbitzura joatera gonbidatuko du erabiltzailea, bai. Azalduko die, bertan jarduera fisikoko profesional batek, jarduera fisikoan dituzten jokabideak hobetzen lagunduko diela, bai. Pertsona bideratzaile honen funtzio nagusiak izango die besteak beste, lehenengo eta behin inaktiboak dien pertsonak identifikatzea, hauen jarduera fisikoa egiteak dituen onurak azaltzea eta orientazio zerbitzura joatera gomendatzea. Gero behin erabiltzailea izango den pertsona horrek onartuz gero, orientazio zerbitzura bideratuko ditu. Behin pertsona hori orientazio zerbitzuan dagoela, bere jarraipena egingo dau, eta baita arduratuko da orientatzaile eta bideratzailearen arteko komunikazioa mantentzeaz. Bigarren fasia, orientazioa dagokixo eta fase hontan jarduera fisikoan arloko profesionalan lanak hartuko dau garrantzia. Prozesuko fase hontan gutxienez 3 ekintza nagusi daude. Izango litzateke aholkua ematea, gidatzea eta laguntzea. Pertsona inaktiboei orientatzaileak zuzeneko aholkuak emango dizkie, ohiturak alda ditzaten eta ohitura aktiboago eta osasuntsuagoak har ditzaten. Horrez gain, erabiltzaileak ere gidatuko ditu, hau da. Zuzeneko aholkuak eman biharrian, aukera ematen digunean gure beharrizanetara egokitzen den jarduera batekin bat itxeko, adibidez, herrian aurretik eskaintzen dalako, bertara gidatuko ditu. Eta azkenik, 3. ekintza nagusia izango litzake laguntza eskaintzia, bai? Orientatzaileak berak, badauko aukera talde espezifikoak antolatzeko eta bera begirale izateko. Orduan, laguntza osoko eredu honek egisa da konfiantza eta konplizitate handiagoko giroa sortziaz gain, pertsona horiek komunitatean integratzeko baliogarriak izan daitezkela. Bai, guzti horretarako, egisa da oso garrantzitsua da orientatzaileak bere inguruan jarduera fisikorako dauzen aukerak ezagutzea. Pertsona bakoitzari dagokion jarduerak identifikatzeko kontuan izan da noski banakako pertsona bakoitzan banakako ezaugarriak, bizi baldintzak eta gustu pertsonalak. Esan geike horri diela prozesu hontako 3 fase nagusiak, bai, eta gero ikusi zeikien bezala, aurkezpenean ikusi zeikien bezala, badauko orientatzaileak berak funtzio bete behar batzuk. Besteak beste, orientazio zerbitzura doazten erabiltzaileak informatu beharko ditu. Horrez gain, erabiltzaileen jarduera fisikoaren maila ebaluatu beharko dau. Horren arabera, bere nahi eta beharren arabera, jarduera plan bat diseinatu beharko dotzo, eta baitxa zuzendu edo dinamizatu behar badau talde saioren bat, zuzentzeaz eta dinamizatzeaz arduratuko da. Horrez gain, udalerrian jarduera fisikoa sustatzeko proiektuetan arituko da, eta udalerriko tokiko sarean ere lagundu beharko dau. Beraz, egisa esan ez dauko lan makala orientatzaile. Gutxi balitz, pertsona baten jokabidean aldaketa eragitea, guzti horrei, hau gehitu beharko genioke, bale? Urrengo aurkezpen honetan, gaur egungo orientazio zerbitzuen egoera nolakoa da erakutsi nahi da, bai? Infografia honetan iazko emaitza jaso ditugu, eta ikus dezakezuen bezala gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan 30 orientazio zerbitzu dauz. Bai, datu orokorrei dagokionez, guztira astean 260 ordu eskaintzen zaizkie, eta iaz 1922 pertsona pasatu ziren orientazio zerbitzuetatik. Guztira, orientatzaileek 4.787 hitzordu izan zituzten beren erabiltzaileekin.
Zerbitzuetako erabiltzaileen profilan zentratzen bagara, esan geike, batez be, orientazio zerbitzuak emakumeek erabiltzen dituztela, bai. Iaz, egon ziren erabiltzaile guztien 74 guztietatik, 74,5 emakumeak izan ziren. Zerbitzu hauen arrakasta maila esan geike 32-33koa dela, hau da. Iaz, egon ziren emakumeen 32ak eta gizonezkoen 33ak jokabidez aldatzea lortu zauen. Eta guzti kopuruei dagokionez, emakumeen 15ak zerbitzua erabiltzea utzi zion, eta gizonezkoen kasuan 16ak. Orduan, azkenengo bi datu hauek, bai, jokabide aldaketanak eta uste kopuruanak, ikusi geike bisexuetan nahiko antzerakoa dala. Bukatzen joateko, Donostiako Osian jarduera fisikoko orientazio zerbitzuen inguruan indako ikerketa bat zuekin partekatu nahiko neuke. Bai, ikerketa honen bitartez, orientazio zerbitzuko erabiltzaileek eta profesionalek jarduera fisikoko orientazio zerbitzuei buruzko izandako esperientzia aztertu eta baloratzea nahi izan zen. Horretarako, 365 erabiltzaileek parte hartu zuten esku hartzean. Eta izan zen erabiltzaile hauen baliabide medikuen erabilera aztertu zen orientazio zerbitzuan hasi baino 6 hilabete lehenago eta 6 hilabete ondoren. Ikerketak berak bi zati izan zituen. Lehenengo zatiaren helburua Donostialdeko Esian jarduera fisikoa adierazteko estrategia bat diseinatzea izan zen, eta horretarako orientazio zerbitzuen eredu bat zehaztu zen. Lehen mailako arretatik erabiltzaileak orientazio zerbitzura bideratzeko zirkuito operatibo bat ezarri zen, eta horren implementaziorako gida bat eratu zuten. Ikerketan bigarren zatixan, aurreko urtean diseinatutako eta ezarritako estrategiaren inpaktua baloratzeari buruzkoa izan zen. Eta horretarako alde batetik orientazio zerbitzuko erabiltzaileen eta programari lotutako profesionalen gogobetetzen maila neurtu zuten, eta bestalde proiektuan parte hartzen duten pertsonen osasun egoerarekin eta osasun baliabideen erabilerarekin lotutako parametroak kontuan hartu zituzten. Esku hartzean bigarren zati honetan lortutako emaitzak ondorengoak izan ziren. Emaitza kuantitatiboei dagokionez, erabiltzaileei orientazio zerbitzura sartu eta 2 astetara, 2 hilabetetara eta 6 hilabetetara egin zitzaien jarraipena, eta hainbat osasun hobekuntza antzeman ziren, bai, hor ikusi zikienak. Alde batetik gorputz masaren indize maila murriztu egin zen, jarduera fisikoaren maila areagotu egin zen, baita jarduera fisikoa egiteko interesa ere, eta azkenik lehen mailako arreta osasun baliabideen erabilera ere murriztu egin zen. Hain zuzen, erabiltzaileak lehen mailako arreta medikuarekin 4 hitzordu izatetik, 3 hitzordu izatera igaro ziren. Azkenik, emaitza kualitatiboei dagokionez, zerbitzuko erabiltzaileek zein profesionalek orientazio zerbitzuen balorazio positiboa egin zuten. Erabiltzaileek besteak beste 3 gauza azpimarratu zituzten. Alde batetik, jendea ezagutzeko eta gizarte harremanak izateko aukera azpimarratu zuten, eta baita horrelako programa baten parte hartzeak jarduerarekiko konpromisoa sendotzen lagundu ziela be azpimarratu zuten. Eta azkenik, programa individualizatua izatea ibe garrantzia eman zioten. Profesionalen balorazioai dagokionez, zerbitzua modu positiboan baloratu zuten, eta osasun zentroan bertan jarduera fisikoko orientatzailearentzat espazio bat ezartzean garrantzia azpimarratu zuten. Horrez gain, deribazio bide gehiago zabalik edukitzea ere, garrantzitsua ikusi zuten, modu horretan biztanle gehiagok izango luketelako orientazio zerbitzuaz eta horiek dakartzaten onuraz baliatzeko aukera, baita orientazio zerbitzuen eta osasun zentroetako profesionalen arteko komunikazioa behar bezala sistematizatuta ez zegoela azpimarratu zuten, eta orientatzaileak erabiltzaile egindako jarraipenan lehen bi elkarrizketak aurrez aurrekoak izateak eta hurrengoak telefonoz izateak ez zuten metodo eraginkortzat hartu, izan be, telefonozko jarraipenak
jarduerarekiko atxikimendua ez zuela bermatzen komentatu zuten. Hala eta guztiz ere, bai erabiltzaileek zein profesionalek modu oso positiboan baloraztu zituzten orientazio zerbitzuak. Eta horixe, behin orientazio zerbitzuak zer diren azalduta, emaitzak erakutsita eta Donostiako ikerketa auzuekin partekatuta, komentatzea nahiko neuke bukatzeko, mugiment gertuagotik jarraitzea nahi izan ez gero, Twitterren jarraitzu gaitzakezuela. Horrez gain, webguneko blogian albisteak txintxilikatzen ditugula astero, eta hilabeteko buletina badaukagu gure guk egindakoan berri emateko. Beraz, badaukotzu aukera mugiment gertutik jarraitzeko. Beste barik, hau izan da nire aldetik guztia, eskerrik asko danoi, eta bixar aldezekin gehiago.